Hautsak harrotu ditu Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak eskola kirolaren Gipuzkoako egungo ereduaren kontra helegitea aurkeztutako Pasaiako familia bati arrazoia eman izanak. Familia horretako 9 eta 11 urteko alabek saskibaloian jokatu nahi zuten, baina ez zuten eskola kirolean parte hartu nahi. Eta epaileak esan du multikirol programan derrigor parte hartu behar izatea adingabeen eskubide individualen kontra doala. Ebazpenak exigentzia hori bertan bera uztea dakar, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak epaiaren kontrako errekurtsoa aurkeztu du. Gertatuko denaren zain, eskola kirola izango dugu hizpide berbagai saioan gaur. Iñaki Ugarteburu izango dugu solaskide, Bergarako udaleko kirol teknikaria 1989tik. Gipuzkoako Foru Aldundian kirol zuzendaria izan zen 8 urtez, 2003tik 11 bitartean. Eta ordurako multikirolaren derrigortasuna indarrean bazegoen ere, ereduaren defentsan gogor aritzea egokitu zitzaion hain begionez ikusten ez zutenen aurrean. Platorako gonbidapena luzatu diogu berriki piztu den eztabaidaren harira. Iñaki Ugarteburu, kaixo ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Nola hartu duzu, Auzitegi Nagusiaren epaia harritu egin zaitu? Bai, ze ez neukan inongo informazio horik horren inguruan, eta bai, ez dakit, harriduraz bai, hori... Eskola kirolaren Gipuzkoako eredua nola azalduko zenuke? Zein da Gipuzkoako modeloa? Kirol aniztasuna bermatu nahi duen eredua da. Azkenean Gipuzkoan eta beste hainbat tokietan, baina Gipuzkoan 80, ez dakit, 80. hamarkadan amaieran, kirol eskolak ziren, kirol konkretu, kirol bakarrak egiteko eskolak sustatzen ziren, eta, hori, 20. mendeko azken hamarkadan gauzak hasi ziren aldatzen eta Gipuzkoan planteatu zen eredu bat, nun esaten zara, zergaitik egin kirol bakar bat. Guazen planteatzera zerbait aberasgarriagoa, ez? Eta planteatu zen bat eredua, pentsatzen zalako aberasgarriagoa zala, aurrei eskaintza aukera ematea, praktika diferentiak ezautzeko, kirol diferentiak ezautzeko. Eta hori da Gipuzkoako ereduaren oinarria, ez? 1989ko dekretu baten bidez onartu zen, aipatu duzu, kirol ezberdinak ezagutzea aberasgarria zela irudituta, baina horrek eta zerk gehiagok bultzatuta, zeri aurre egiteko asmoz? Zeri aurre egiteko? Kirol munduan beti egon da, ez dakit, espezializazio goiztiarrari, pertsona giza talde batzuen artean beldur moduko bat, ez? Badau jendeak defenditzen dabela, aurrakin ahalik eta azkarren hasi, kirol modalidade bakar batian hortan espezializatu eta horrela lortu daitekela garapen edo emaitzerik altuenak edo onenak. Beste batzuk ordea, pentsatzen dugu, ni horien artean dau, aurrekin, azkenean, aurrei estimulo diferentiak ematen badotzazu, aukera ematen badotzazu, kirolak eitzeko nun erabili biadian, eskuko tresna, raketak izan daitezke, zestak izan daitezke, baloi handisa, baloi txikisa, borobilak direnak, borobilak ez direnak, nun hankak garrantzi gehiago dakatena, nun medio diferentietan erabiltzen duzu ura, aberastasun horrek, adin, aurren, adin horietan, 6 urtetik 12 urte bitartean umiak jasotzen baditzu esperientzia guzti horrek asko lagunduko dio ondoren espezializatu nahi badau espezializatzeko, eta horrek emango dizki
bueno, trebezi egokixauak, aparte bizipenak eta esperientzia aberasgarri horrek, inkluso emaitzan ere, pentsatzen badu emaitza dela azkenean trebezi handi bat lortzia, hortan ere eman dakioke, bentaja ero abantai gehiago. Jakinda, ero pentsauta, helburua dela umiak kirola maitatzia, kirolaren aldeko maitasun hori ero aderentzia hori lortzia. Horre lortzen badute, umiak disfrutatzen badabe, kirola egiten, bere bizi guztian egingo dabe kirola. Sinistuta gaude kirola egitea bizikalidadian hobekuntza asko eta onak dakarrela, orduan, guazen disfrutatzeko esperientziak ematera, eta horrela lortzen dugun pertsona horiek gero kirolzaleak izatea eta kirolariak izatea. Hainbat onura aipatu behituzu eta Goizane Alvarez kirol diputatuak berak ere esan du, kirol hezkuntza eredu honek oinarri zientifikoak dituela. Bai, azkenean da hori, ez lehen esaten nebana, demostrauta dau, lortu daiteken trebezi hori, estimulo, nik uste, inkluso logika baten barruan sartzen dela, ez? Zuk badauz kirol batzuk nun oso goiz nahi da behaztia, eta pertsona bati ematen badotzazu gehien praktikatzen den kirola, futbolera, umiak azten badira, hori, 5-6 urtekin, futbol eskolan, eta eskola horietan bakarrik lantzen badabe, koordinazioa, begisa eta hanken artekua, eta, beko atala indartzen dabe, eta, horrek lortuko dau desarroio. Zer gertatzen da pertsona horren goiko atalarekin eta bertatik lortu daitezken trebeziekin. Ez direla edatzen. Zientifikoki erakutsita dauena da, lehen esaten duguna, da, kirol esperientzia ireki horrek, zabal horrek, ematen dotzuena abantai gehiago etorkizunean. Lortzeko, zure ganapen motriz eta zure garapena egokixagoa izango dela, modu horretan egiten bozu, esperientzia ero anitzak emanda, mota bateko esperientzia bakarrik ematen badituzu baino. Eta kirol espezializazioen goiztiarrari, abantaia gutxiago, hori bai, baina hori bakarrik edo arriskuak ere ikusten dizkiozue. Hombre, arrisku asko dauz, ez, kirol munduan berba egiten da jostailu apurtu eta juguete rotos, asko ezautu dugu, gure herrietako umiak, ez dakit zein adinekin jajuten zirela, ez dakit zein ekipokin taksizian entrenatzera, zu pentsau, ume batek, 10-11 urtekin, eruaten dabela entrenatzera, ez dakit, goi mailako ekipo batean taksi, sortzen dira espektatiba batzuk, ume horrek sortzen ditu espektatiba batzuk, bere inguruan sortzen dira espektatiba batzuk, eta horietako gehienak, portzentualki gehienak, bidian gelditzen dira. Orduan, zer gertatzen da, nola asimilatzen duzun hori? Nola jaten duzu, esaten dotzunean, nore irezten duzun, 15, 16, 17 urtekin, zu daramatzu 10 urte kirol honetan, ibilbide bat eitzen, baina ez duzu guk nahi genuen beste hobetu, eta ontxe, bueltatu zeize zure herrira, zure etxera, hori ireztia ez da erreza. Hori batetik, eta beste aldetik esaten duzu. Kirola egin nahi dut, eta beste kirol batzuetan aritzeko ere, mugatuta zoiaz. Behintzat talde horretan eman dotzuen esperientzia ero izan bada oso enfokauta kirol horietara, ez? Horrek izan daitezke, kalteren batzuk. Eta azkenian ez, umia bihurtu da, bihurtu daiteke negozio, ez dakit pieza batian ere ez, hau da, jakin badakigu, gehien bat futbolian,
kontratu oso altuak sinatzen direla, orduan merkantilismo bat egon daiteke horretan, eta egon daitezke agente batzuk, figura batzuk, nahi dabela gurasuei saltzen dotzela, beren umia lortu aldabela sekulako kuotak, eta firmatu erain momentu batzutan kontrato batzuk, ez dakit zer lorpenak lortu eskero etekin batzukin, hor umia, ume txikiak, gaztiekin, kontratu batzuen, ez dakit, protagonista izatia, presin hori sartzea umiari, familiziari, eta azkenian da, atzetik negozio bat dagoelako. Orduan, nire ustetan hori ez da oso egokia, eta babestuta egon beharreko litzateke. Eta gutxieneko 13 urteko adina jartzen da. Bai, hor beste arrazoi batzuk ere, legalak eta dauz, hemen planteatzen dela, kirolaristasuna egin behar 12 urtera arte. Ez, ja, 13 urtetik aurrera ja infantil kategorian ja bakoitzak nahi daben kirola egin aldau. Aurretik ere, ja duela 21 urte, naiz eta kirolanistasuna kirol eskolen bidez egin aldute eurok nahi duten kirola. Kirol bakar bat egin nahi badabe, esaten dana da, nahi eta ez egin biozue, kirolanistasuna, multikirola. Baina, gero dakazu zure kirol eskolean aritzeko aukera. Hori ematen da, aukera hori ematen da. Ari zara hainbat eta hainbat argudio ematen, baina egia da zuzeun Gipuzkoako Foru Aldundian kirol zuzendari izan zinen urteetan ere, 2003-2011 urteen bitartean, eredu honen defentsan hainbati aurre egin behar izan zeniela, ez da nola gogoratzen dituzu urte haiek? Bueno, aberazgarria izan zen. Azkenean entzuten dituzu argumentu asko eta ikuspegi asko ezautzen dituzu. Eta gogorrak izan ziren, ze, oin bezala, mehatzu batzuk zeuden eta botere importantiak, ez? Foru Aldundian zaude, baina badaude herrixan, badaude Gipuzkoan beste botere batzuk, eta hoiekin, negoziatu beharra eta akordiotara ailegatu beharra. Nik uste esan dutela, urtea aberazgarriak izan zirela, gogorrak, baina aberazgarriak, ze azkenean, lortzen genuen adostasun batera, ero batzuetara adostasunetara ailegatzea. Edozein kasutan, Iñaki, futbolari, eskubaloiari, saskibaloiari eta errugbiari lotutako derrigortasuna da. Zergatik kirol horiei eta ez adibidez igeriketari edo gimnasia erritmikoari? Ez, derrigortasuna guztiontzako da. Zu kirol bat egin nahi mozu. Kirol horiek, aipatu dituzun kirolak dira kirolak, nun ja Gipuzkoako Foru Aldundiak federazioekin ibilbide bat, kirol eskolen ibilbidea lotuta dakala. Igeriketa egin nahi bozu be, eskola kirolean izena euki behar duzu, izena eman da euki behar duzu, eta badauz, kirol batzuk sistematik kanpo eta egon dira egoerak, eta badaude oraindik ere, nun, beste bide batetik doia zena, ideia da, kirol guztien tratamiento, ez berdina, ze kirol guztiak ez dira berdina, baina antzeko tratamientua eukitzia, ez? Baina horrek bere denbora darama eta Aldunditik araututako kirol eskolen kopurua gero eta ondixagoa da eta hortikan doia. Egunen baten aiauko dira danak arautzera, baina helburua hortikan doia. Egia da ordea, lurraldean bertan, errealitate ezberdinak daudela ez da. Praktikan, eskola kirola ez dela modu berean gauzatzen toki guztietan. Partiduak bai, partiduak ez, gurasoak entrenatzaile lanetan edo ez. Hori nork erabakitzen du? Aldunditik, eskola kiroleko Gipuzkoako kontseilutik egiten da nola baiteko jarraipenik? Jarraipena egiten da. Eskola kirolaren
finantziatzaile nagusienetariko bat Aldundia da, eta Aldundiak ematen ditu diru laguntzak egindako, dakasun egituraren arabera eta egindako lanaren arabera. Herrixetan planteatzen zen bere momentuan EBAT programa martxan jarri zanean, eskola kirola kontseilluak sortzea herrixan. Eskola kirola kontseilu horretan ikastetxeak, udaletxea, kirol elkartiak eta egon behar ziren, eta bertatik sortzen da herri horretako diseinua. Orduan, hemen daukagu, Arrasate inguruan, Aretxabaleta, Eskoriatza, da beste herriekin eredu bateratu badakate, Oñatik daka bere eredua, eta Bergara, Antzola eta Elgetan artean, badaukagu beste eredu bat, gure artean sortutakoa. Karo, sortutakoa eta adostutakoa. Eta diferentia da, hemen funtzionamentu, hainbat herrien artean funtzionamentu bada. Donostian hori guztiz diferentia da. Donostian, ikastetxe bakoitzak daka bere proiektua eta kirolaniztasuna eskaintzen du modu batian. Guk hemen gure baiaran, ja urtiak dira, monitore gehienak, profesionalak direla, formatuak direla, eta suposatzen da horrekin kalidade bat bermatzen duzula, oso importantia. Kirolaniztasuna berez, ez da ona, gauzak ondo egin behar dira, eta monitoriak formatuak baldin badauz, pentsatzen duzu hori gehiago bermatzen dela. Beste kasu askotan, monitoreak bolondresak dira, batzuk kasu askotan ez dira formatua, ez dakate formazioari, gurasoak ere badira kasu batzuetan. Orduan, horren Aldundia gaur egun, monitore profesionalak baldin badauzkazu soldatapean formazio batekin diru laguntza gehiago ematen dotzu, hori bultzatu nahi dau. Hortikan, baina, klaro, gure errealidadia, ero Iruneko errealidadia, ero Donostiako errealidadia, diferentia dira. Saiatu gara, Iñaki, zurekin batera Debagoieneko kirol elkarteren bateko ordezkariren batera egon zedin, baina agenda zailtasunak direla batetik, eta gaia bera ere delikatua dela kontuan izanik bestetik, ez da posible izan. Edozein kasutan, kontsulte egindako kasuetan, modeloarekiko aldeko jarrera erakutsi dute, ez hainbeste praktikan jartzeko moduekin, kudeaketarekin. Bai, a ber, erpin asko dauzkan, gauza asko dauze, eredua hona izan daiteke eta gero, realitatean egon daitezke akatzak, ero hobetzeko margena, hori nik uste dut da gauza bat beti garbi egon dela, urtero aldaketak eta bilakaera izan da, gauzak hobetu nahi izan. Ez da erreza, lurrera bajatzen zarenean arazo guztiei erantzun egoki bat ematia, ez? Salbuespenak noiz, beste lehen komentatu duzun, beste kirol batzuetan. Gauzak egunerokoak kudeatzia, erabaki asko hartu behar dira, eta garbi dau, beti ez direla izan erabaki egokienak. Alegina bai, hemen danok saiatzen gara, pentsate gauzak ondo egiten, baina beti ez dugu lortzen hori, ez? Hori da, ez da, eta pixka bat aipatzen zituztenetako batzu, guri artera ekartze aldera, bada inposatutako zerbait moduan bizi duenik. Claro, eske, inposatutako, bai, derrigortasun badau. Kontua da, kirol legea, euki genuen kirol lege bat laroita urtekua, eta 2023an berritu da Euskara jarduera fisiko eta kirolanen legea. Eta lege horretan, azken legean, 23an onartutakoa, 7. atala uste dodala, eta eskola kiroletaz berbaiten da benean, esaten dau, eskola kirola adin franja honetan, eskola kirola askoz gehiago da, gabiz zentratzen gauza bakar batean, baina 6-12 urte bitarteko franja honetan, nagusiki kirolan hitza izan behar dela. Orduan galderia da. Erakundeen partetik zer egin behar da, saiatu legia bermatzen, legia betetzeko neurriak hartzen.
ez baduzu derrigortzen ze gertatzen da gaur egun, aldemeneko lurraldeetan, ez Araban eta ez Bizkaian, ez da derrigortzen Gipuzkoan egiten dan moduan kirolaniztasuna egitera beste kirol zu nahi bozu, apuntatzen zara kirol bakar batian. Ez baduzu derrigortzen Gipuzkoan egiten dan bezala, nola bermatzen duzu nagusiki kirolanitza izango dela. Ez duzu, neri, ez zait bururatzen beste modurik dagoenik. Hori da kontua, hemen egiten da hori, eta modu horretan bermatzen duzu neurri batian, umiek egingo dabela kirol praktika, multikirola, kirolanitza. Bizkaian eta Araban, ez dabe betetzen, ez dabe hartzen neurririk, orduan ez da bermatuta legeak dioena eta eskola kirola dekretuak dioena beteko danik. Hori da kontua. Derrigortzen da, hori lortzeko. Neurrizkoa da, derrigortzia hori, helburu hori lortzeko, hori da galderia. Proportzionala da, badakigu, derrigortzen duzun neurrixan, askatasuna mugatzen duzu, arautzen duzu, beti, kotxez eskumati goiaz, araubide bat, dano, jungo gaina libre, kasu honetan, ipintzen dituzu arau batzuk eta arau horretan bat, derrigortziago, baina da horretarako, helburu horrekin, betetzeko, saiatzen betetzeko, legeak dioena, nagusiki kirolanitza izango dela, eta nagusiki ikastetxean izango dela, adin horretako kirol praktika, bi gauza horrek dio legea. Aber nola lortzen dugun hori bestelan. Ematen badugu askatasuna eta ume bakoitzak egiten badaun nahi daben kirola. Hori lortzerik izango genuen. Multikirola eta aldela ikastetxeko instalazioetan, esan duzu, ez da hori beti gertatzen, eta klubetatik etorritako kexetako bat ere bazen ez da, eurek ere entrenamenduetarako behar dituzten kirol instalakuntzak, okupatute egoten direla ordurik egokienetan eskola kirolerako, eta ondorioz, berandu, ez orduetan, entrenatu behar izaten dutela. Halako gatazkak sortzen dira. Bai, hori azkenean da udalen erabakisa. Eta udale, instalazio jabeen erabakisa. Gure inguruan, instalazio jabiak, kasu gehienetan, udalak dira. Eta udalak ematen dotze lehentasuna, ematen botze ordurik onena da, pentsatzen dutelako lehentasunezko jarduera dela. Pentsatuko, ez, kirol federatua da, emango genizkio orduriko bi hauak, bere momentuan hori, belgaran nintzen refleksio hori, eta ordurik onenak, ez hastian zehar, umien entrenamentuak ikastetxeetan dira. Gero udal instalazioetan, baina, udale, instalazio jabeek jartzen dute erizpidea, eta eurok esango dabe zer da lehentasunezkoa, eta zer ez. Beste bat, Iñaki, zergatik nire seme edo alabak futbolera joan nahi baldin badu, derrigortu behar dugu eskola kirolean izena eman degotera, eta kirolik egin nahi ez duen bati, ez diogun ezer eskatu behar. Kirol, eskola ordutik kanpoko jarduera bada, baina eskola daka eragin zuzena, eskola kirola da. Orduan, hortara apuntatzen bazara, zubein derrigortasuneko hezkuntza, danok esan, ordutegi batean betetzen da. Eta hortikan aparte, da aukera, ez? Kasu honetan, borontatezko jarduera bat egiteko. Borontatezko jarduera hori nahi bozu hartzia, hauek dira baldintza. Zu ez baduzu kirolik egin nahi, eta nahi duzu musika lantzia, marrazkiza lantzia, beste arro batean, ekintza horrek, ez dira eskoletan garatzen, garatu daitezke, baina, orduan, derrigortasun epia da eskola orduetan, eta kasu honetan, zelan eskola kirola dan, eskolarekin lotutako ekintza bat, hor da, ez dakit ondo azaldu dudan, baina, ez baduzu kirolik egin behar, ez da kasu zer gaitik kirolaniztasun egin behar. Gomendioa zer da danak. Osea, helburua izango zen, partaidetza undixagoa lortzea, dudabarik. Baina, ez da derrigortzerik ume guztiei eskola kirola egitera, hori behintzat ez da planteatu.
Familietara etorrita, kontrakotasuna erakusteko arrazoietako batzuk dira, ekonomikoki suposatzen duen gastua, edota logistikoki dakartzan zailtasunak. Halako alderdiak malgutu daitezke akaso eta irtenbidea ere hortik etorri daiteke adostasun zabalago batetara ailegatu? Badauz, gaur diputatuak esaten zeban, espresioen inguruan beha osnarketa ingo dabela. Nik uste dut, herriz egongo direla. Nik esan aldot ezautzen dutela eta bergaran tarifa soziala deitzen dana badau, hau da, baliabide gutxi dakaten pertsonei ezai kuota normala kobratzen, baizik eta kuota murritzaua, esan nahi dut, badaude bidiak konpontzeko, aurre egiteko. Aipatu duzu ez da, bizirik dagoen legea dela eta 2023an onartutakoa dela azken hain justu ere, moldatzen joan delako ez da, gizartea bera moldatzen joan denean, egungo realitate sozial, demografikoa eta kulturala eta duela 30 urteko ez dira berdinak, horiek aintzat hartu dira, ulertzen dut guraso edo klubetatik heldutako kexak, iradokizunak ere aintzat hartu direla, edozein kasutan bai sumatu dugula kluben partetik horrelako mesfidantza puntu bat edo publikoki euren ikuspuntua adierazteko beldurritza ere aipatuko nuke akaso. Ez dakit, baliteke, gai honetaz nire asko tokatu zait berbaiti eta klubetako jendeakin, eta egia esan, ez dut uste inor esan dabenik ereduaren kontra dagoenik, kirolaniztasunaren kontra dagoenik. Bai, lehen esan duzu moduan, aplikazioarekin zalantzak eta noiz arte derri hortu, ez dakiz zer, badakiz zer. Beldurritza, ez dut uste hemen inore kartzerara jondenik iritzisa. Ez dagoela ondo ikusia eta inor gutxi ausartzen da hotxa azaltzera. Ez dakit, egunkarietara jonda igual kontrakoa ematen dago, ez jende gehiago dagoela kirolaniztasunaren kontra alde baino. Nik ez dakat daturik, ez dakit, profesionalen inguruan esango neban, kirol arloko edo profesionalen inguruan esango neban, gure inguruan jende gehiago dagoela eredu horren alde kontra baino. Bai, eta ez nuke gaizki ulertzerik nahi Iñaki, guk ere egindako deietan eta ez dugu modeloarekiko kontrako jarrerarik desadostasurik sumatu, kontrako esango nuke, bat datozela, baina euren egunerokora etorrita eta pixka bat kirol elkartean bertan suposatzen dizkien gorabeherak aipatzerako orduan, ez da edozer esatera ausartzen. Ez dakit. Bai, izan daiteke, baina... Tira, multikirola bermatzea da gakoa, hori da, ez da, aipatu duguna. Tira, atera den epaiak exigentzia hori bertan bera utziko luke, Foru Aldundiak errekurtsoa aurkeztu du epai horren kontra, luze jo dezake prozesu honek urtebetetik gora eta bien bitartean gutxienez ez da indarrean jarriko epai hau. Zer gertatuko litzateke auzitegi eskudunak epai hori berretsiko balu? Exigentzia bertan bera geratuko balitz. Niretzat notizia txar bat izango litzateke, eta nik uste dut Gipuzkoako kirolarentzako kaltegarria. Kontua da, askatasunaren ematen du, askatasuna mugatzen dabelako, mugatzia da, oinarri bat atzera botatzeko orden forala, kasu honetan arautzen dabena, eta horrek, Gipuzkoako kirolentzako nire ustetan kaltegarri izan diteke, baina orokorrian eskola kirola eta beste kirolaren beste arlo arautzen dituzten beste hainbat arauen kontrabe egin aldala. Esan nahi dut, hau da, orden baten, arau foral baten bizpahiru atal. Eta epaileak esan da, askatasunaren kontra egiten dutela eta behar bada, atzera botako dira. Askoz gai gehiago arautzen da, bota daitezke atzera, izan daiteke momentu batean, araurik ez egitea eta askatasun guztia izatea, eskola
merkatu ireki bat izatia, eta nik uste dut hori arriskutsu oso izan daitekela, ez, orokorrian, ze umiak ez dira, ez lirateke izan bihar bintzat, salerosketako produktua, ez, baizik eta, bueno, babestu beharreko giza talde bat, eta horren aldekua jarraitzen dut izaten. Iñaki Ugarteburu, eskerrik asko, eskertzen dizugu gonbidapena onartu izana. Eskerrik asko zuei. Hurrengo batera arte.